Guain azkenengo bideo txiki jaingo izuet, bale? Nola egin bideo bat, eta nola jo YouTubea. Bideo bat iteko, aurrena berde zuena da, software bat, pantalla kapturatuko izuena, bale? Nik gomendatzea izuet, hau, Kazam. Nik Kazam erabiltzet. Guain. Klik, ikuste zuen, Kazamak uste izu aukera screencast, bideoa grabatzen, mouse cursor edo arratoia ikus daiteke, eta soinua ere grabatzeko mikrofonotatik. Nahi egoki jaite zait. Beste batzuk badaude? Bai, badaude. Lista jarriko gaizuet, txatian Classroomen itxengo du. Kazam. Play emate jozue kapture, eta bideoa kapturatzen nahi zate. Vale? Bukatze zuen momentuan, bideoai, finish emate jozue, eta bideoa prestatuta da gazu itxatzeko. Vale? Nola jo? YouTubea etorri, eta zuen betire logeatuta zuen kontuakin, hemen goian ikusiko zuen bideoa sortu. Kargatu bideo bat. Bideo bat kargatzeko esate jozu. Eta eramango zaitu YouTube Studiora. Hautatu fitxategia. Fitxategia hautatzen zuenean, bideo eta etorri zaitezte, eta horreukiko zuen, azken egin dezuen kaptura. Edepuzel nola erabili kaptura. Dakandik. Open. Emate jot, eta denboa desente pasatzeu, euneko 12 kargatuta, 13 kargatuta, 58 segundu falta dira. Denbora hau guztia pasatzeu, bideoak itotzen. Ok? Kero, bideoen funtzionamendu ere mogu. Kazam erremintak utziko izue, azkenean bideoa kapturatzen zuenean da gehatzen zaizuenean, aurkitu berko zuen bideoa Kazamek gordetzen tokian, bale? File, preference, segiman ezkeo, screencastea gun ezkeo, ze direktorioetan gordeko izuen bideoa hemen aurkiditza ezak zuen. Nik bideoak indakat gordeta. Ok. Bideoak egun ezkeo, bideoak, bendaka zuen. Edeputzen nola erabili. Eta un momentuan grabatzen nahi dan bideoa, 3. bideoa itotzeko. Ok. Bueno, euneko 85 prozesatuta, horrek esan nahi du bideoa momentuan hiloen duzule. Gero oso garrantzitsua da bideoaren esteka hau gordetzea. Kopiatu. Eta hau izangoa gure YouTubeko esteka. Vale? Nik YouTubeko esteka hau gero, edepuzelen jarri berkotelako. Aurkitzeko. Nik YouTubea hiloeten momentuan hiloetena zingoetera. Bueno, edepuzen nola erabili. Hemen azalpena jarri zazue zerbait, tagak jarri zazue, zaitzarizeo, teknikoa, ikasi, Classroom, gero aurkitzeko prozesua errexagoa izan dadi. Vale? Ilo bitartean beste gauzak editatuko dugu. Ikus entzuleak, bideo aurrentzako bereziki sortu aldago. Ez dago aurrentzat bereziki sortu aldago. Bueno, imurriztapenik ez da kasue jarri berri, bale? Ja da honekoz hilo du, orduan
prozesatzen da, baina uste igo horrekote. Horrekoa. Bideoko elementuta jongarez. Naizki jau gehitu amaierako pantalla bat, gehitu txartelak, bai, nahi bazpirezue, eta azkenean ikusgarritasuna. Hau hemen publikoa inberda, bestela ez du inork ikusiko, eta ni gomendatzen dizuet, bideoko elementutan, xetasunetan, hau, aukera gehiago. Aukera gehiagon, lizentzia bezala, YouTube kendu eta Creative Commonseko lizentzia iriki bat jartzea, bale? Bezala, YouTube-ei iaia bideoa erregalatzen nahi izate, eta Creative Commons jartzen maio zuen lizentzia, mundu guztia izate erregalatzen. Ok? Ez da berdina, pertsona batei erregalatzea zerbait, o danantzat erregalatzea, bakizue. Kompartir ez bibir, bai? Danok berdinak gehatxe hontan, da berdin jan berdeu. Bideoko elementuak eta ikusgarritasuna. Gorde eta argi garatu, publikoa, eta venga, argitaratu. Argitaratzeten momentuan, bideo hori, bideoaren esteka hemen dakat, baiz pare berriz kopiatukoet. Uiuiui, eta gustatu nahi... Hello. Bueno, bideoari atxikituta. Hau jarriko ja, lehenengo pantalla bezala. Prozesu guztia bideoaren ikuste eta... Egoko ja. Vale? Baina, YouTubeen dakat. Eta ere budelen, ikusi nahi bali maet, o aurkitu nahi baet, YouTubeko nere bideoa, nahiko horrexakat, hemen goian, jartzet. Esteka YouTubeko bideoana, search, tatxatxan! Hello. Bueno, barkatu orduak. Bueno, bideo hau, oain editatuket, galderak ingo izkilot hemen. Questions, aurrenengoa. Barkatu. Orduak. O minutu. Ordua barkatu bat, ez? Ez minutu. Ben, save. Eta ja lehenengo galderen erantzuna badakizue. Bale? Argi gatu da bideoa nola hilo berdan? Venga, animo ba.